Maisu berezi bere lagun Gepetori erregalatu zion urdo-puska. Bai eta hark hartu ere, dantzan eskrimen eta jauzi hilgarriak egiten jakin bazuen txontxongile bat egiteko. Une hartan atea jo zuten. Orduan, Gepeta izeneko agurtxo zahar eta bizi bat sartu zen lantegira. Auzoko neska mutilek azarro bizian ikusi nahi zutenean, autobusak deitzen zuen, autobusarraren antzeko hilobia zuelako. Oso azerkorra zen. Berriro entzun zuenean, autobusak deitu ziotela berriro ere lantegira itzuli zen. Eta hitzetatik ekintzetara pasatu ziren. Borroka bukatu zutenean enteratu ziren elkarren mili ordea zituztela eta lagun egin ziren. Hankan kolpea eman zion eta azerretu egin ziren. Elkarren joka hasi ziren. Borroka bukatu zutenean enteratu ziren elkarren mili ordea zituztela.